Laura Aznal, EH Bilduko bozeramailea da Nafarroako parlamentuan, pasaden ostiralean gogoratu dezagun alderdi subiranistak eta foru gobernuak 2026 urteko aurrekontuei bide emateko akordioa egin zuten. Laura Aznal, egunon eta ongi etorri. Egunon, mila esker. Akordioak balio politikoa duela, azpimarratu duzu, zenbakietatik haratago, balio politikoa zer adierazi nahi duzu horrekin? Nik uste dut, balio politikoa duela, adostutako 7. akordioa gobernu honekin, eta zer esan nahi dugu, orain arte egindako lanari jarraipena ematen diogula, esan nahi dugu Euskal Herria Bilduren eragina aurrekontuetan eta Nafarroko kontuetan gero eta handiago dela, eta, esan nahi dugu ere, azken urteotan argi geratu dela, gai garela akordioak adosteko eta lotzeko ezberdinen arteko akordioak, ez dena batere erraza, baina oso gai garela hori egiteko eta zalantzarik gabe Nafar herritarron irabazten duguna gure akordioekin. Zenbatzen hasita, Laura, 11. urtez aurrekontuak izanen ditu Nafarroak, segidan, UPN eskuinaren parte hartzerik edo baldintzatu gabeko aurrekontuak izanen dira, zer hausnarketa egiten duzu, ezta? Egonkortasuna ematen dio zuen alderdiak, besteak beste, gobernuari? Bai, zalantzarik gabe, Euskal Herria Bildurentzat oso garrantzitsua izan da beti eskuinari atea iztea. Zorionez, esan dezakegu eskuinak momentuz irrelevantzian dagoela, eraginik ez duela Nafarroko kontuetan, baina ez da Euskal Herria Bilduren mesedetarako, baizik eta Nafar guztiontzako jakin badakigu zen olako kudeaketa egin duen eskuinak hemen gure herrialdean eta nola gobernatu duen hamarkadetan. Beraz, ezagutzen dugu oso ongi nola murrizten dituzte eskubide batzuk, eta nik uste dut aurrera egin dugula, hori gure akordioekin, ezberdinen arteko, berriro diote, ezberdinen arteko akordioekin aurrera egiteko eta oso berri ona dela eskuina txokoan gelditzea bai Nafarroako kontuetan, bai fiskalitatean eta, eskubidetan aurrera egin nahi badugu, nik uste dut hau dela bidea. Haizu, zaila izan da akordioa lortzea? Bai. Zaila izan da, batzutan kanpotik ikusita ematen du dena eginda dagoela, dena idatzita dagoela, batzuek esaten dute badaukagula akordio bat legegintzaldi osorako, baina hori ez da egia, badago oso lan handia, ahalegin oso handiak negoziazioaren atzean urtean badaude lan handia, eta nik uste dut urteak pasa ala zailago egiten zaigu lana, ze, klaro, Euskal Herria Bilduren partez guk ere ambizio handiagorekin bagoaz negoziaziora, eta hori nabaritzen da, baina nik uste dut egindako lana diskrezioz, isiltasunean, jarrera proposatzaile batekin, nik uste dut guztiok joan gara mailara, entzutera eta borondate onarekin akordioa lortzeko. Ekonomia Kontseilariak Arasti jaunak aurrekoan ostiralean esaten zuen ezberdinen arteko akordio izan dela eta bereziki bat egiten duzuela lehentasunak zein diren ezartzerakoan eta nabarmentzerakoan, ezta? Batetik, desadostasun nagusiak zein dira eta bestetik lehentasunak zein dira? Gure lehentasunak betikoak izan dira, nik uste dut jendearen keskak eraman ditugula negoziazioara, oraingo honetan ere, eta zeinek dira, zalantzarik ez, etxe bizitza, osasungintza, hezkuntza, trantsizio ekologikoa, nik uste dut ekarpen oso garrantzitsuak egin ditugu eremu hauetan, eta alde batetik zerbitzu publikoak indartzea
izan da gure sederik nagusiena. Lehentasun batzuk partekatzen ditugu gobernu honekin, baina ezaguna denez, gero gure aldetik ere guk badugu beste lehentasun batzuk euskararen arloan, esate baterako, burujabetzaren inguruan, eta aipatu behar dut burujabetzaren inguruan, adostu dugu puntu bat gure akordioan oso garrantzitsua dena da lan ikuskaritzaren eskumena eskualdatzeko hasteko. Hori ere oso garrantzitsua ikusita zenolako siniestralitate edo lan istriputasa daukagun hemen Nafarroan, eta hori ere da burujabetza indartzea gure aldetik. Baina nik uste dut ditugun desadostasunak oso ezagunak dira. Esan bezala euskararen inguruan nik uste dut oso aurrera pauso garrantzitsuak eman ditugula, helduen euskalduntzearen doakotasunaren bidean lortu dugu B2 eta A1 mailen doakotasuna, eta beti bezala dakizuenez beti egiten dugu ahalegin handia ekarpen potenteak egiteko euskararen inguruan. Eta faltsaseko ikastetxearen eredua ezartzearena, ezta? Hori ere lortu duzu. Egon gara azken urteotan lan egiten, tinko lan egiten, eskaera dagoen herri guztietan eredu bat sortzeko egiteko. Hezkuntzako departamentuan askotan bildu gara eta horren inguruan hitz egin dugu, azken finean legearen arabera egin behar da. Gero, badago borondate politikoa, baina modu honean adostu dugu, negoziatu dugu, eta oso posgarria da faltzezen egonen dela eredu bat, baina familiek nahi dutelako, eskaera dagoelako, eta familien lanarengatik, eta euskal komunitatearengatik. Hori zalantzari gabe. Laura, orain arte esan dugu aurrekontuak onartzeko bidea zabaldu duzuela, baina azkenean baiezko botoa ez duzue emanen, abstentziora joko duzue. Zergatik? Zergatik askotan errepikatzen dugu, baina ez da mantra bat. Gure aurrekontuak ez dira. Bai, izan dugula eragina, aipatu dudan moduan, baina gure aurrekontuak ez dira, eta desadostasunak badaude, eta gobernuaren lehentasun batzuk ezberdinak dira. Abstentzioa izanen da gure jarrera, ze onartu behar dugu, eragina izan dugula, momentuz ez dugu gobernatzen, beraz gure aurrekontuak ez dira. Baina lan egiten jarraituko dugu beti beste akordioak lortzeko. Gero ere adierazi izan duzu, zuen proposamenen atzean, lorpen kualitatiboak ere izan direla. Kuantitatiboak aipatu ditugu, ezta? Ia milioi bat faltzesko eredua zabaltzeko, edo A1, A2 eta B1 mailak doan izateko, eta bestelakoak, baina kualitatibo hori aipatzen duzunean, zertaz ari zara? Ereduaren kontuarengatik izan da gure ekarpen kualitatiboa. Etxebizitza publikoan politikak garatzeko hori adostu dugu, eta nik uste dut hori kualitatibo dela. Adostu dugu ere osasungintzaren arloan azpiegituetarako plan bat egitea. Hori ere kualitatiboa da, zen ikuste dut, komentatu dudana, jendearen kezkarik nagusienak momentuz etxe bizitza eta osasungintza dira. Eta gizarte eskubidetan, menpekotasun, desgaitasunerako balorazioa egiteko unean, denborak, epeak murriztea, hori ere da kualitatibo, eta hori ere adostu dugu gobernu honekin, ze hori bai dela ere, jendartearen kezka nagusia, guztiok gara gero eta nagusiago, beharra gero eta handiagoak dira gure gizartean, eta esan bezala, jendearen kezkak eramatea negoziaziora hori bai dela funtseskoa. Aipatu duzu etxebizitzaren inguruko planak edo osasungintzaren inguruko planak
bueno, planak adostea ongi dago, baina 12 urteko esperientzia daukazue plan horiek sarritan, bueno, adostu dituzue, plan horien betetzea Alderdi Sozialistak gobernuak zenbateraino bete izan du? Betetzearen mailaren irakurketa ez da txarra, esan behar dut txarra ez dela, baina esan behar dut ere badaudela gauza batzuk ez dituztela bete. Arrazoi ezberdinengatik. Batzutan, bueno, aurrekontuak, ekspansiboak izan arren, beharrak gero eta handiagoak daukagu gure gizartean, toki guztietan. Osea, ja demografikoki ikusitan nola daukagun gaur egungo gizartea, baina batzutan borondatearen falta izan da ere, eta puntu honetan kritikoak izan behar gara ere, eta helarazi diegu gure kezka, eta guk jarraituko dugu horren gainean. Ez dugu ahaztuko bete ez diren gauza batzuk. Aizu, Laura, urtero zerga neurriak eztabaidatzen dira parlamentuan aurrekontuekin batera, eta oso gerezpanago orain egunotan ari zarete bete-betean afera horrekin. Normalean, fiskalitatean desadostasunak haren nabarmenagoak izan ohi dira, ezta? Bai, normalean Euskal Herria Bildurentzat oso garrantzitsua da, ez dakit, errentaren arabera ordaintzea. Esan nahi dut, gehien duenek, pues gehien ordaindu behar dutela. Oraintxe bertan, Euskal Herria Bildu dago ere eserita fiskalitate mailan, nik uste dut hori oso berri ona dela, eta jarrera ezberdinak daude mailan. Alderdiaren arabera, pues norberak baditu interes ezberdin batzuk. Baina nik uste dut lan egiten ari garela, amankomuneko neurriak adosteko, edo behintzat, puntu bat adosteko fiskalitatearen inguruan, baina ahaztu gabe, fiskalitatea izan behar dela progresiboa, eta justuago gure gizartean, bai. Aizu, gero, bueno, datu zehatz bat, errenta zergako kenkarien bidez, 1.100 euroko gutxieneko pensioa bermatuko da, oso gerezpanago. Bai, oso berri ona da guretzat hori adostu dugu gobernu honekin, eta hori ere fiskalitatea da. Nik uste dut pentsio duinak lortzea beti izan dela Euskal Herria Bildurentzat lehentasun bat, kalean dago ere aldarrikapena, eta esan bezala kalean dauden aldarrikapenak eta kezkak guk eramaten ditugu mailara, eta oso pozik esan dezakegu hemen Nafarroak guztiok izango dute gutxieneko pentsio bat, 1.100 euroko gutxieneko pentsio bat, oso berri ona dela uste dut. Oso ongi, aizu, gobernuak aurreko urteetan ez bezala, uste dut, ez duela UPN-erekin aurrekontuak eztabaidatzeko saiakerarik ere egin ez dira elkarren aurrean eseri? Ez, bueno, nik uste dut PSN-eri galdetu beharko diogu, baina... Zer iruditzen zaizu jarrera hori? Bueno, haien arabera, UPN ez dago prest PSN-erekin edo gobernuarekin ezer adosteko, apurtu dituztela zubi guztiak, eta, bueno, PSN-ek ere eta gobernuak ere beti esaten dute UPN-eren jarrera parlamentuan, hitzartzetan, ez dela propositiboa eta ez dutela hurbildu nahi akordioak lortzeko. Barkatu, baina guretzat oso berri ona da, hori, eta jendartearentzat ere ze aurreko astean ja ikusi genuen nola batu zituzten bere botoak, UPN-ek eta PSN-ek, eta gertatzen den bakoitzean, jendeak galtzen du, eta ikusi genuen aurreko astean, esate baterako biometanizaziorako planten inguruko lege batean, bildu zituzten botoak, eta nork galdu zuen, herriak, jendeak galdu zuen. Tarteka bat egiten dutelako, ez da?
PSNek eta UPNek. Noizbait gertatzen da, eta beti da oso berri txarra hori gertatzea. Bueno, aurrekontuen akordioaren berri izan eta gero, Kristine Barrolak ere hitz egin zuen, Nafarroako euskalduntzea eta abertzaletasuna gero eta gertuago daude aurrekontu hauekin, hala dio UPNeko buruak. Nik uste dut haiek prestatzen dituztela haien adierazpenak akordioa, irakurri gabe, ze Ibarrola Andereak esan zuen ere, etxe bizitzaren inguruan eta osasungintzaren inguruan ez zegoela, ez da puntu bat gure akordioan, komentatu dudanaren abera hori ez da egia, eta euskararen arloan aurrera pausoak egon direla, bai. Oso pozik gaudela horregatik, bai. Euskal Herria Bilduren partez beti bide honetan jarraituko dugula, bai. Eta gure eragina gero eta haundiago bada hori euskara gure hizkuntzaren mesedetan bada, oso pozik gaude. Beste alderdiek ere, bere iritzia plazaratu dute, PSNek esan dugu arastik iritzia eman zuela, ezberdinen arteko akordioa lortu dela haien esanetan. Horrelako jarrera ikusten duzu PSNeko kideen artean zuen ganako jardueran parlamentuan egunerokoan? Bai, ezinbestean. Hombre, eske alde batetik ezinbesteko lana da. Elkarrekin lan egin behar dugu bai alabai, eta adostu behar dugu bai alabai, ez badugu nahi eskuinari paso ematea, ez da? Baina beste aldetik nik esan behar dut oso sintonia honean lan egin dugu azken denboraldia, nik uste dut guztiz normalizatuta dago gure harremana, proposatzailea da bai gure jarrera, bai haien jarrera ere, gobernuaren jarrera, eta nik uste dut hori oso positiboa dela guztiontzat. Aizu, osasungintza, etxe bizitza, euskara eta bestelako arloak aipatu ditugu, baino berriz ere zergetara itzuli nahiko nuke, ezta? Zergen eztabaida urtero guztion ahomietan dagoen gaia da, egun hauetan eztabaidatuko duzue, eta beti esaten da kapitalaren eta lan errenten arteko aldea txikitzen ari ote den, ezta? Pobreziaren inguruko taldeak eta aurrekoan elkarrizketatu genituen, eta esaten ziguten aizu, gobernua egiten ari dena, zera da, ertain klase hori berreskuratu, edo indartu, eta oraindik ere txiroak direnak eta pobrezian daudenak alde batera utzi. Hala iruditzen zaizu? Nik ez daukat sentsazio hori. Gauza bat da fiskalitatea eta zergen afera. Orain gobernu honen borondatea da errenta basuentzako eta ertainentzako karga fiskal hori edo presio fiskal hori pizka bat malgutzea, flexibilizatzea. Hori da gauza bat errenta basuentzako eta ertainentzako. Eta beste gauza bat da errenta basuentzako ez dutela ez da egiten errentako aitorpena, ez dutela ez da egiten, ez dira iristen. Horretarako badaude beste diru laguntzak, badaukagu errenta bermatua, badaukagu el ingreso mínimo vital, badaude beste figura batzuk, babes figura batzuk oso beharrezkoak direla inork kanpoan gelditzeko. Hori, baina nik uste dut beste plano ezberdinak direla. Beti ahaztu gabe badagoela jendea ez dela iristen errenta aitorpena egiteko oso renta basua dutelako. Horregatik gure babes sistema dauzkagun figurak jendea hori atzera ez usteko funtsezkoak dira eta fiskalitatearen aratago. Dena den, inguruan ditugun lagunak, zer esaten digute, haizu, 1.200 euro irabazten ditut, baina hipoteka batean sartuta nago, eta urtero egurrematen diate 900 euro, 1.000 euro, ordaindu behar izaten ditut, ezta?
Duela zenbait hilabete elkarrizketa batean Usue Barkosek esatatzen. Bai, baina horrelako neurri gogorrak hartu behar izan genituen UPNek kaxa utzi zuelako 2015 urtean, ezta? Oraindik ere kaxa hori betetzen ari gara. Bai, eta hala da. Usue Barkos gobernura iritsi zenean nola zegoen kutxa? Nola utzi zuen Nafarroaren kutxa eskuinak eta UPN oso gaizki. Horregatik orain, gobernu honen borondatea da, pixka bat joera hori iraultzea eta esan bezala errenta basuentzako eta ertainentzako pixka bat presio hori malgutzea. Baina hori dena adostuko dugu, negoziatuko dugu eta hitz egingo dugu fiskalitate mailan. Bestelako kontu bat eta guztiona homitan dagoena, ezta? Nafarroako esleipen publikoko obren batzordea, zuen taldeko kide Irati Jimenezen zuzendaritzapean gainera, orain arteko saioak ikusita, Laura, zein da egiten duzun balantzea? Hor frauderik egonda, ustelkeria egonda, oker administratiboak egon dira, esaidazu? Oker administratiboak egon direla hori oso argi dago. Eta txosten guztien arabera hori horrela izan da, hori argi dago. Ustelkeriarena nik uste dut oso goiz dela momentuz esateko. Momentuz, gertatu dira, egon dira, agerraldi batzuk oso garrantzitsuak, teknikoena, lizitaziorako mailaren lehendakariak, eta momentuz, nik uste dut oso goiz dela, edo zein adierazpen ondorio nagusia ateratzeko eske asko falta da, jende asko etorri behar da, baina espero duguna da, tresna eraginkorra izatea batzorde hori, egia jakiteko, zorrostasunarekin lan egiteko, arduraz, jokatzeko, eta Euskal Herriaren partez, ustelkeriaren aurrean tolerantzia 0, eta iritsiko daunean, on ikusiko dugu, zenolako erantzunkizun politikoak dauden, ea badauden, eta esan bezala gure helburua da, hori, egia ezagutzea, ze, klaro, susmoak oso larriak dira, beraz, ongi aztertu behar dugu, baina asko falta da oraindik. Eske, hasi da besterik ez. UPN gobernutik gatozen berriz ere politika orokorrera, 10 urte zein da egiten duzun balantzea? Hamarkada guztiarena, ezta? Irrelebantzia ipatu duzu lehen. Irrelebantzia, txokoan, nik uste dut hori dena oso positiboa dela Nafar herritarrontzat. Nik uste dut eskubidetan aurrera egin dugula, asko falta dela hori ere, eta autokonplazentzean erortzea hori ez dugu inoiz egingo, Euskal Herria Bildutik, ze asko falta da, baina nik esango nuke lehen bazegoela gure Nafarroan jende, bigarren mailako jendea, arlo batzutan, ja ez bakarrik hizkuntz politiketan asko falta zaigula, oraindik ere, eremu honetan, baina nik uste dut aurrera egin dugula, eskubidetan aurrera egin dugu, gogora dezagun zenolako murrizketak ikusi genuen eskuinaren garaian, esan bezala, lehen mailako eta bigarren mailako nafarrak, egon dira gure herrialden, eta nik uste dut aurrera egin dugula hainbeste arloetan, jakinda asko falta dela eta ambizio gehiagorekin jokatu behar dugula. Aizu, eta EH Bilduren 10 urteotako balantzea hasieran Nafarroako gobernua eta bertan gobernu buru Usue Barkos zegoela, zuek indar gutxiago zeneukaten, eta orain indar gehiago daukazue legealdi berri honetan Maria Txibiterekin, ezta? Zuen presioa egiteko aukera handiagoa izan da. Eta lorpenak handiagoak izan dira. Bai, gure papera orain oso garrantzitsua da. Baina nik beti errepikatzen dut gauza bera. PSNek bi aukera zituen. Edo eskuinarekin, edo gurekin. Nik uste dut PSNren aldetik argi geratu dela, politika aurrerakoiak
egin nahi dituztela, eta hori egiteko upenerekin ezinezkoa denez, nik uste dut, aurkitu dutela bazkide bat, Euskal Herria Bildun. Euskal Herria Bildun esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu. Arduraz lan egiten dugu beti, eta ahaztu gabe Euskal Herria Bildu dela lehen indar municipalista Nafarroan. Gure joera da oso positiboa, nik uste dut gero eta gehiago garela, eta jendeak ikusi duela egindako lana, eta jendeak jartzen duela konfidantza gure proiektuan neurri haundiago batekin, eta, baikortasunarekin ikusten dugu etorkizuna. Urtetik urtera, gora doan koalizioa, ala diote inkeste, behintzat, zein irakurketa egiten duzu? Gobernuaren Zurea, zuena. Gurean, nik uste dut Euskal Herria Bildu bera da proiektu bat ja gainditzen dituela alderdi ezberdinak, jakin da, alderdiak egon bat daude, eta, normaltasun osoarekin eta errespetuz, baina nik uste dut gure komunitatea, Euskal Herria Bilduren komunitatea iritsi dela puntu batean, non alderdiak nolabait gainditzen dituela. Aizu, Geroa Baiko kideek diote ona etorri direnean eta elkarrizketetan jarrera euskaltzaleetara aurrera koietara begira jarri dutela PSN sarritan, eta horren ondorioz gobernuaren barruan egonik ere bigarren planoan geratu direla eta haien indarra ezabatu dela. Horrekin konforme zaude? Ez, esan behar dut, geroa bai gobernuan dago, geroa baik baditu ardurak 4 departamentuetan, oso garrantzitsuak direnak, 4 departamentu hori, industria, osasungintza, euskararen inguruan eta bizikidetzaren inguruan, eta landa garapenan. Nik uste dut gobernatzen dutela, gobernuaren barne daudela, eta orain aurrekontuetaz hitz egiten, haiek ere kudeatzen dute diru asko ere. Beraz, jakinda ez dela batere erraza gobernu batean indar politiko ezberdinak egotea. Ze nik kanpotik ikusten dudanean ez da erraza. Haien interesak konjugatu behar dituzte, denbora osoan, eta ez da erraza, baina lortzen ari gara guztion artean. Eskuinaren sektorea nola ikusten duzu? Gaur egun zatituta, UPN alde batetik, PP beste alde batetik, eta azkenik Vox. Saiaz gainera, orain PPko buru, Nafarroan, Vox zatituta, UPN ez dakit burua galduta, nola ikusten duzu sektore hori? Bai, nik uste dut pizka bat iparra galdutarekin, ze haien estrategia zein den nik ez dakit oso ongi, beti, gustatzen zaie mantrak erabiltzea, betiko mantrak, nik uste dut kaleko jendeak ez dute, kasurik egiten, ez da importa, beti daude mantra berdinekin, barne mailan nola dauden, nik ez dakit nola dauden, baina nik uste dut, eta nik Ibarrola Andreari entzuten diodanean, nik uste dut lerro berdina dela. Estrategia hori komeni zaie? Bazterretik begiratuta. Eske haiek jakingo dute, baina nik ez dut uste. Zenbakiak badakigu nolakoak diren, gehiengoak ez dituztela lortzen, eta nik uste dut haien artean ere pizka bat ez dakit nola desordena edo... Aizu, gero ere kezkagarriagoa dena aldaketaren gobernu honetan ezinbestekoa direlako. Sumar eta Podemosen arteko ezker federalistaren sektorean krisia oso agerikoa dela, gainera, azken urte honetan, ez dakit nola ikusten duzun politika gintzaren atal hori Nafarroan. Nik uste dut PSN-eren eskerrean, baina, edo PSOE-eren eskerrean, bai estatu mailan, bai Nafarroan oso beharrezkoak direla.
eta komentatu dugun moduan duela minutu batzuk, guztiok gara beharrezkoak eskuinari atea izteko. Nik esango nuke batzutan zaila dela, beti errespetuz hitz egiten alderdi bakoitzak eta indar politiko bakoitzak jakingo du, zenolako gatazkak dituen, eta, karo, ni ez naiz hartuko, baina nik uste dut funtsezkoa dela eta helburua izan behar dela adostea. Egin dezagun politika fikzioan, baduzu. Urte eta erdi, ustez, tokiko hauteskundeak egiteko garaia iritsiko da. Bueno, txibitek deiditzake nahi duenean, ez da? Oso ezpanago. Bat ez badute egiten, Sánchezek deitzen dituen horiekin, ez da? Oso aldatu da ikusten duzu indarko relazioa 2 urte barru Nafarroako parlamentuan, agian Bilduren igoera bat somatzen duzu? Hala esaten dute inkestek, baina inkestak dira. Nik uste dut lanean zentratu behar garela, oso goiz dela politika fikzioa egiteko, baina hori esan da, Euskal Herria Bilduren joera, nik uste dut argi dela momentuz, komentatu dudan moduan, nik uste dut kalean ulertu duela egiten ari garen lana, jendeak balioan jartzen du eta jartzen ari da egiten ari garen lana eta lotzen ari garen akordioak, nik uste du baloratzen direla kalean, hori da garrantzitsua, eta zer gertatuko den iritsiko da. Aizu, gobernu honi bide emateko orain arte abstentzioarekin aski izan da sarritan. Agian politika fikzioarekin jarraituz, hemendik urte eta erdira baiezko botoa beharko du Txibite andereak. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Beti etorkizunez hitz egiten dugunean nik esaten du. Euskal Herria Bildu gobernatzeko bokazioa duela, baina Euskal Herria Bilduk beti baditu hanka bat instituzioetan, beste hanka bat kalean, eta beti bi oin lurrean. Beraz, fikzioa hitz egiteko nik uste dut oso goiz dela dena. Gu gurera, guk lan egitera, eta lan egiten jarraituko dugu, ze argi geratu dela horrek ematen digu, ekartzen digu ondorio honak. Laura Aznal, hautagei 2027an indarrez ikusten duzu zure burua? Gogoz? Ez dugu, ez da eztabaidatu. Begira, aurrekontuetan sartuta gaude, fiskalitatean sartuta gaude, egunero etortzen dira legeak parlamentu honetara eztabaida hori, momentuz ez diogu ekin, eta asko falta denez, pues ikusiko dugu, iritsiko daunea eta hitz egingo dugu. Oso ongi, haizu, eztabaidak amaitzen ari zineten arratsalde horretan, iluntze horretan, Bitokilez etorri zen bizitan, ezta? Eta zenolako zalaparta eragin zuen gurean. Horlako fenomenoak ere, influencerrak eta saren bitartez, eta eskuin muturra hartzen ari den indarra. Oso kezkagarria iruditzen zaigu, eta oso kezkagarria iruditzen zaigu olako personaje bat, eragin hain handia izatea, beti defendatu dugulako faxismoari aurre egin behar zaio toki guztietan, bai instituzioetan, bai kalean, eta baliabide guztiekin, ze hori bai dela kezkagarria, faxismoaren joera eta faxismoaren haunditzen. Laura Aznal, Bilduko bozeramailea Nafarroako parlamentuan. Mila esker haunizte da, eta nahi duzun arte ongizan. Mila esker zuei, plazer bat.